Kaixo, nea naz, 18 urte ditut. Ibarreko landako ikaslea naz, bigarren batxilergoa amaitu etia. Eta antzeslanean Fatimaren papera egiten dut. Bueno, ni Oierri Naza naiz, 17 urte ditut. Ibarrekoko ikaslea naz eta obran egiten dut Oierren papera. Bale, hor naiz, Ibarreko landako arte eszenikodako irakaslea, eta obra honetan gidoia idatzi dut eta zuzendaritza lanak hartu ditut. 2023an Ibarreko landan egin genuen Sarrimendiaren ekintzaren inguruko ikuskizun bat, bertan Sarriren 40 poema baino gehiago erabiltzen genituen, eta ostartzen genituen poema horiek, dantza, ikusentzunezko arteekin, antzerkia, musika eta abar. Obra hori ikustera Sarrimendia bera etorri izan, eta berarekin batera ekarri zituen Intxorta 1957ko elkarteko hainbat kide. Obra ikusi, gustatu zitzaien, eta hor bota ziaten proposamena, erbestera 1957an erbestera bidali zituzten euskaldunen inguruko antzeko proiektu bat egiteko. Nik hasieran proposamena gustatu zitzaidan eta baiezko eman nien, eta Ibarreko landarekin batera hasi ziren bilatzen Euskal Herriko beste zentro batzuk parte hartzeko proiektu hortan. Azkenean 5 proiektuak eman zuten baietza, Aurretxo Zumarragako institutua, Durangoko institutua, Llorretakoa eta Gasteiz inguruko Durana herriko ikastetxea, Ibarreko landarekin batera. 5 zentroak bildu ginen, eta arrazi ginen behiratzen zer egin alzan, ezta? Orduan, niman ziaten ardura testoa idazteko eta proiektu osoaren zuzendaritza hartzeko. Horako 5 eskola implikatzituen proiektu bat aurrera ateratzeko, pertsona bakar batek lan kudeatzea eta imposiblea ikusten nuen. Orduan loraldikoi eskatu genien laguntza, eta loraldikoek baietza eman ziguten, eta horraz izan ere loraldikoen kolaborazioa. Zuzendari laguntzaile bat ere kontratatu zuten, Nerea Lizarralde, eta Nerea Lizarralde bidea beste 4 eskoletan, beste 4 eskole horietan egiten diren sketch edo antzeslan zatiak zuzentzen laguntzen. Eta holan izan zen pizka bat proiektuaren hasiera. Ez delako amaitzen antzeslana barkatu. Hasi zen klasean sortutako improvisazio batetik, Igorri proposatuz digun klase baten egitzeko lehenengo ebaluazioko azterketa praktikoan, sortza memoria historikiko proiektu praktikoren bat. Eszena bat edo antzeslan oso motz bat. Orduan, gu ikasle batzuk joan ginen bai Euskara Bidaian da, hemen Ibarreko landan proposatzen den ekimen bat, non nahi duten ikasleak, joaten dira euskaraz bizitzera eta hitz egitera bidai bat. Eta bidai horretan bai lehendu genuen memoria historikoa hainbat lekutan egon ginelako. Eta hortik bai informazioa bilatu harakatu eta gure proiektuan sartu genuen. Guk eszena txiki bat sartu genuen gure taldien, sin más. Pare bat gaztetxe baten ez dakizte memoria historikoari buruzko lan bat egiten ari dira. Eta hasten dira harakatzen honi buruz eta honen arabera, hasten dira bereien familiarekiko historia eta pentsamendua bai ezagutzen. Eta hori ikusti, ideia gustatu zitzaion, hasi idazten, eta atera zen obra guri aurkeztu eta iruditu zitzaion ideia paregabea eta hortik aurrera hasi entsaioak montatzen. Obra como tal, Igorrek esan duen moduan dauzen ez hainbeste eskola, gu zoritzarrez ezin izan dugu guztiekin batera lan egitea, porque izango litzateke imposible. Geraia 100 ikasle eta bideagabea da. Orduan, como tal, gu gara historia horren, historia guztiak batzen ditugun pertsonaiak, gu gara 6 pertsona, gaztetxe batean ezagutzen diren 6 gazte, eta gure historia da, basikamente, guk egin behar dugu memoria historikoari buruzko proiektu bat. Orduan irakasleak agintzen digu hori egitea, guazten gera gure artean gelditzen, proiektua lantzen, eta bilatzen dugu pertsona hori buruzko edo gertatukoari buruzko informazioa. Orduan, aurkitzen dugu historia bat, eta ikusten da beste eskola batek sortutako historiari buruzko eszena bat. Eta eszena hori amaitzen da, eta jarraitzen da hildo hori, non gu jarraitzen dugu proiektuarekin aurrera egiten. Basikamente da hori. Gero gertatzen dira, hainbat gauza erditzen, gatazkak, diskusioak, bapatien jendea alde egiten du proiektuetatik, ikusten dira jarrera fasistak taldearen barruan eta bar,
eta hori bebai ematen dio pixkat bizia eta errealismo hori obrari. Igorrek azkenean proposatuz diguna zen proiektuaren barruan egitzea konparaketa lehenengo fasismoaren eta gaurko fasismoaren artekoa. Orduan, bai kontatu ditugula izango genezake istorio originalak edo klasikoak izan direla benetan bizitako bizipenak, pertsonak eman dituzten testigantzatik hartuta, eta horrekin historioa kontatzea modu batzuetan nahiko realista eta besteetan nahiko utopikoa. Esan genezako dagoelako dantza, musika, jentea abesten, oso folloi handia. Eta gero bebai egin nuen isla hori nun ikusten den fasismoa ez dela geratu atzean, gaur egun existitzen dela, eta badaudela, kasu honetan gaztetzaren kuadrillaren artean, jarrera fasista horiek existitzen direla, eta gu gazte moduan ez ditugunak horrela irakurtzen, ez direla normalak ja, eta badekogu hori buruan sartut eta ez gerala konturatzen. Orduan zan pixkat isla hori egitea, jendeari kontzientzia hori emateko, eta bebai adibidez egin dugu nire kasuan Fatimaren pertsonaia da palestinarra, bere aita da palestinarra, eta orduan egiten da pixkat konparaketa, nola Palestinan bebai gertatzen ari dana ez da hain urrun geratzen, hemen gertatutakoa orain dela urte batzuk. Orduan uste dugu garrantzitsua dela isla hori ematea, ahotsa ematea irudi horri, eta bebai konparatzea jendia hartzeko pixkat kontzientzia eta horrelako jarrerak ikusterakoan esan, hau geratzen da pixkat arraro, ez da? Bai, eta Igorrek bebai esan zigun, obra honen helburua dolan zela, bebai gure gazte hauei, etortzen zen jendeari, baliabideak ematea horrelako hitzaldiei edo horrelako mezuei aurre egiteko. Obra honekin ikastu dudana izan da gu geu ezagutzeko gure herriaren eta gure familiaren historia ezagutu behar dugula. Eta gero bebai fasismoa hemen bertan dagoela, ezin diogula atea zabalik utzi, eta horren aurka junbarko ginatekela. Bai, azkenean, Oierrek lehen komentatu duen bezala, askotan ikuste ditugu jarrera hauek, eta dauzten hainbeste sare sozialekin, bideokin tabar, baitzugu fake news pila, informazio pila ez dana erreala, eta askotan guztut gazte modun ez dakigula, bakigu hori ondo ez dagoela, baina ez dakigu nola egin aurre horrelako diskurtzoa. Eta horrenek bai ematen dituela datu asko, eta bai ematen dituela ideia asko, jarrera hori eta diskurtzo hori aurre egiteko, orduan nire ustez nik hori gehien batera ematen dudala. Ikastetxe bakoitza gu izan ezik, memoria historikoari buruzko lan horretan ikertzen den pertsonaia historiko baten historia kontatzen da. Amalia Arregi, Jose Sobrino, Maravillas eta Pedro Gaiaztegi. Eta horiek modu desberdinetan egin dute lan hori. Batzuk dantza erabiliz, beste batzuk antzerkia gehiago, edo guztia uztartu. Gu bagara horren historia horiei ematen dion zentzua edo obrari ematen dion jarraibide bat. Lehenengo boloaren egunean 2 ordu lehenago egin genuen lehenengo entzaioa inteno batera, baina bakoitza bere prozesua bizi du, bere partetik, Barakaldon, apirilaren 24 arte. Bai, ikusti dugu hori, da dauzela taldearen barruan, gu gera gehiago igual antzeslana sustatzen dugunak, baina beste talde askotan eta beste eskola askotan dauz dantzari pila, dauz abeslari bikainak, ikusi ditugun lanak eta bar, azkenean pentatu behar dugu, gu gera arte eszenikoak egiten dugun batxiergo bakarra, beste guztiak dira edo institutuak edo batxiergoak eta dira ez dute arte eszenikoak egiten, hau da klasetik kanpo egiten den ekintza bat, eta hala ere, nahiz eta antzerkia ez landu, badauz dantzari izugarriak, badauz abeslari izugarriak eta egiten duten lana, eta espresio nahiz eta ez antzerkiaren barruan ez izan, oso modu unkigarrian egiten dute, eta gainera dekogu soinu teknikari eta argi teknikari marabilloso bat ditzen da nora, eta egiten duen lana da bikaina, sustatzeko guztia. Gainera obra bada obra 360 deitzen du Igor, porque daukagu bai musika, bai dantza, bai antzerkia, denetarik daukagu. Eta oso kompletua da. Gernikako azkenengo bolo honetan, espero dugu dena superondo ateratzea, superpolit. Gainera superunkigarria izango da, bai bada lekua ez da Gernikan egitea, baita ere
hor egongo dira hainbat ume erbesteratu egingo diotela omenaldia obra hasi baino lehen. Orduan ja, unkituta hasiko gara obra, eta bueno, bere familiei bebai omenaldia egingo da, eta hemendik aurrera ez dakigu. Espero dugu hau hemen ez geratzea eta hurrengo generazioak honekin jarraitzea. Komentatzea hori, omenaldi hori egingo zaie proiektuan parte hartu duten pertsonei, azkenean Intzorta elkartea egin zuen ikerketa handi bat, non bilatu zituzten hainbat testigantza, beraien ikerketa prozesu guzti hori sortzeko. Eta kontatuko diren historiak eta bai datozela hor egongo direnak ikusten, hortik atera dira historia horiek. Eta obra como tal, ez dakigun nora joango den, gu ja bat ziergo amaitzen dugu, bakoitza badoa alde batera ikastera edo bere ikaskuntzak jarraitzera, eta orduan, como tal, guk ez dugu proiektua printzipioz jarraituko, baina dakigun ez dut Intzorta zerbait gehiago planteatzeko ideia deko, noiz baiten, eta ziur nago Ibarreko Landako ikastetza eta beste ikastetxe eta instituto pila parte hartuko dutela, porque ikusita lehenengoan nola atera den, gero egingo den proiektua, fijo que bai jende pila apuntatuko dela.